Euskal Herri osoko 126 gazte ari dira Euskara Abenturan parte hartzen. Uztailaren batean atarratzetik abiatu ziren eta hilaren 31an berriz getxon bukatuko dute abentura. Asteazken honetan Donostian izan dira parte hartzaileak. Eta bertako hainbat donostiarrekin hitz egin dugu abentura nola dijoan jakiteko. Hasieran autobus batean geunden ez genuen inor ezagutzen, baina aldatzen joan ginen lekuz eta orduan jendea ezagutzen hasi ginen eta hori ondo, baina gero ja frontoia iristen ginen eta ikusi genituen beste autonomia erkidegoko jendea eta egia inpresioa ematen da beste jende egotea eta gero ere kamera asko zeuden eta orduan lotxa pixka sentitzen zenun, baina gero ja eskatzen zoaz eta ondo pasatzen duzu. Oraingoz denbora azkar ari pasatzen da gustako izan den denbora gehiena nik uste Donostia bueltatzea izan da, en plan gauza familiarra ikustia eta hola. Eta beste gauza asko gustatzkit, baina nik uste gehiena hori gustatu zaitela. Batzutan nahiko errepikakorra izatena, baina beti da ze aldatu iteuna unorakortasun hori eta koizetan esnatutze geha, lasai asko gauzak prestau eta gero ruta iteu. Normalan rutak lasaiak izatea, ez dakau presiorik eta gustora jute geha, musika entzuten o izketan. Eta gero horretaz aparte, gero ditugu dinamikak eta arratsaldetan eta gustora egote geha. Espedizioa bera aurrera ateratzeko, egia da 7garrena izanik ere, bada lanketa bat eskatzen du aurretiaz. Horretarako Euskara Abenturan badaude 2 pertsona urtean zehar koordinazio lanetan aritzen direnak, 2 koordinatzaileak eta besteren artean bere egitekoa izaten da, urte batetik bestera espedizioak iragango dituen leku ezberdinetako lokalizazioak bilatzea, egokitzea, aldatzea, bai izan daitekelako, agian etapan herri berri bat sartzen dalako, esate baterako aurten aurregaina aurreneko aldiz ikutu dugu etapan, eta ondorioz lekua lotzea, dutxetarako, otorduetarako eta abar, edo bestela aurreko urtetako balorazioetatik jasota errepikatzea, esate baterako Donostin Zuaiztin, daramatzago urte betxo batzuk, gustura, eskaintzen diguten aterpearekin, eta esan dakoa, honek lanketa bat eskatzen du. Egia esan, esperientzia nahi ikaragarri asko gondia eta asko gustatu zaizkit orokorrean desent eta gehienak. Ni asko gustatu zitzaidan gaia etorri zenean herrikirolak guri erakustea. Egia esan, lehenengo gunetakoak izan ziren eta orduan herrikirol horiek ezagutzea, batzuk ezagutzen genituen beste batzuk ez, elkarrekin jolastea eta konpetizio hori gure artean ere gure arteko harremanak sustatu zituen eta oso ondo egon zen hasieran ezagutzen ez genituen pertsonak edo eta gutxiago ezagutzen genituenekin harremana sortzeko eta baita ere bertako herrikirolak eta jarduera ezberdinak probatzeko. Hain zuzen ere, espedizioak helburu izan badu, espedizioaren aitzakian herri ezberdinak, herri horietako errealitateak eta Euskal Herrian, Euskaratikan sortzen diren elkarte, kultur, espresio ezberdinak ere ezagutzea gazteentzat, pixkat abanikoa zabaltzeko. Netzako pertsonalki esanguratsuena eta agian asko maite ditu dalako, Maulen izan dako Siberrutxen bisita izan zen. Oso kontzertu intimoa, pribatua, erdi gitarrarekin, gaztiak ere animatu ziren azkeneko beraiekin batera bestea, eta oso politia izan zen, zer eta gainera euren herrian, eta euren esperientzetikan kontatzea zergatik euskaraz abestearen garrantzia. Netzako Iruñan iritsi ginean romerian egon ginen, eta hor egon ginen denak batea dantzan, da asko gustatu iztean denak batea hola ondo pasan nun. Netzako lehengo egunean jaso denun bisita puntuko akotxena oso guapo egon zen, porque egon ginen danak dantzatzen eta oso ondo pasatzen, oso animauta izan zen, eta egia esan oso polita izan zen, eta hori da netzako momentu esan gure txoen esan nuke.